Kaixo, Irati, zer moduz? Oso ondo, bigarren saio honekin hasteko gogoz. Irati, hasi ginenean gai hau lantzen esan zenuen, ez? Gai honek badaukala mamia. Bai, gauza asko dago esateko gai honen inguruan, bai, alderdi fisikoa ikutzen duelako, alderdi emozionala noski baita ere, eta uste dudalako, pertsona askok behar bada bizitzen dugun zerbaiti buruz hitz egingo dugulako. Honezkero batzuek asmatuko zuten, antsietatea hitz egin behar dugula gaur, baina Irati, esan dezakegu bizi garela gero eta gizarte antsio osoago batean? Bai, esan genezake hori, baina ez guztiz. Bueno, baina ez guztiz hori azalduko diguzu. Hasiko gara. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Irati, hitza bolo-bolo erabiltzen dugu, baina beldurra daukat ez ote dugun askotan modu desegokian erabiltzen edo. Zertaz ari gara antsietateaz ari garenean? Bueno, antsietatea bai barne edo kanpoko arrisku edo mehatxu baten pertzepzioaren aurrean eduki dezakegun erantzun emozional natural bat da. Eta badu halako funtzio garrantzitsu bat, bizirautearekin erlazionatzen den funtzio garrantzitsu bat. Normalean antsietatea tentsioarekin, kezkarekin, ziurgabetasunarekin lotzen den emozio bat izango litzake, baina hainbat modutara agertzen da, ez? Bereziki gorputzean sentitzen dugun emozio bat da. Nahiko sintoma fisiko asko dituelako, ez? Adibidez, izerditzea, arnasketa azkarra, bihotz taupada azkarrak, zorabiatu egin gaitezke, buruko minak, lepoko minak, digestio arazoak baita ere, dolo egiteko arazoak, baina alderdi mentalean ere, antsietateak badu berez ere esana horra gertzen direlako, izugarrizko pentsamendu negatiboak, nahiko intrusiboak eta obsesiboak, kezka daramagu beti gurekin edo halako laino gris moduko bat gurekin, ez? Eta alderdi emozionalean, lehen esan bezala oso lotuta dago beldur emozioarekin, izuarekin, suminkortasunarekin, edo gure zereginak saihestearekin. Irati, entzungo dugu Leoren lehenengo audioa, antsietateaz badaukalako esateko zerbait. Momenturen batean, nire bizitzan imaginatzen dut jaiotzerakoan ez neukala antsietaterik. Baina egia da, bai bizitzako kontuak diela eta nera bezaroan eta hori, bai hasi nintzen antsietatea zena bizitzen, baina izenburu batekin. Azkenean atzera begiratzen bali badut, egia da, nire etxe giroan zegoela kriston antsietatea, eta orain konturatu naiteke nire kargu zeuden helduek ere bazutela antsietatea. Eta ni gogoratzen naiz, sentitzen nuela presioa bularrean, edo begiak palpaiatzen zuela dena delakoa, edo dermatitisa neukala. Gaur egon, nik antsietateen sintomak bezala identifikatuko nituzken elementuak, baina momentu hartan nire etxean hain normalizatuta zegoen, mundu guztiak ez dezian, baina hori normala da. Eski hori mundu guztia gertatzen zaio. Gaur egun daukadala antsietate orokortua, ez da normala. Irati, buruarekin ez dut esaten duzu, ez dela normala, eta zuzenduko diaztu, baina Leok aipatzen zituen, ez? Edo estuasun hori, edo ez dakite begia dardarka sentitzearena edo, agian izan daitezke erabilgarriak egoeraren batean, ez dakit, askotan jartzen den adibidea. Leoi bat baldin baukazu atzetik eta sentitzen baduzu itolarri hori edo, lagunduko dizu agian, ez? Sintoma fisiko horrek egoerari erantzuten. Baina noiz bihurtzen da arazo bat hori sentitzea? Zuk esan bezala, antsietatea egoera edo momentu zehatz bateri lotuta dagon enean normaltzat jo dezakegu. Baina, bihurtzen baldin bada zerbait denboran mantentzen dena, edo baita denboran zehar intentsitatez igotzen dena, hor ja arazo bihurtu daiteke, ez dagoelako momentu edo egoera zehatz bati lotuta. Irati, ados, baina niri gai honi buruz hitz egiterakoan beti gertatzen zait, nahazten ditudala edo iruditzen zaidala oso
marra fina dutela estresak eta antxetateak. Zertan ezberdintzen dira edo zertan berdintzen dira? Ze galdera interesgarrian. Behiranik, asko irudikatzen dut termometro bat izango balitz bezala. Vale. Bai? Termometroaren maila baxuenean, gulasai gabiltza, bizitzarekin pleno gaude, baina momenturen batean tentsioa sentitzen hasten gara, eta horra gertzen da orduritasuna. Eta orduan, termometroan gorakagoaz. Tentsioa igotzen baldima pixka bat gehiago, horra antxitatea hasiko litzake. Eta antxitatea behin sentituta, hau denboran mantetzen baldima da, eta intentsitatea igotzen baldima diogu tentsio horri, orduan agertuko litzake izuatakea, ez? Orduan, estresa da erantzun fisiologiko bat, gure gorputzak duena, kortisol hormonarekin lotzen dena, eta erlazionatzen dela momentu eta egoera zehatz batekin. Eta erantzun normal bat da gure gorputzarena. Aldiz, antxetatea normalean egoera imaginarioekin lotzen da, kezkarekin, ziurgabetasunarekin eta bereziki etorkizuneko gauzekin. Adibidez, azterketa batean gaude, azterketa momentu erreal bat da. Tentsioa sentitu dezaket eta estresatuta egon naiteke. Baina, azterketa momentuan hasten banaiz pentsatzen. Ez naiz nahikoa, ez dut ondo egingo, ez ditut gaitasun nahiko, ez dut nahi dudan nota aterako, ez da ongi joango. Gauza guzti hauek, pentsamendu guzti hauek, naiz eta guretzat behar bada errealak izan, ez dira errealki gertatzen ari gure imaginarioan daude, eta horrek desberdinduko luke estresa antxetateagatik. Imaginatu duzun hori guztia, ez da gertatzen ari, baina zuk bizi duzu gertatzen ariko balitze bezala. Irati, beste zalantza bat aipatu duzu, baina ez dakit definitzen ere denok asmatuko genuken. Zer gertatzen zaigu izuatake bat daukagunean, edo zer da izuatake bat? Begira, lehen esan bezala, termometro horretan puntu gorenean ematen den fenomeno bat da, ez? Izuatake azkenean oso azkar ematen den emozio bat da, bat-batean ematen dena, kontrola ezina dena, bat-batean gure bihotz taupadak izugarri azkartzen dira, gure pentsamenduak ere oso azkar doaz, eta izuatakeak daukan zerbait oinarrizkoa da momentu horretan pentsatzen dugula edo sentitzen dugula hil egingo garela. Hain da intentsoa, hain da larria, beldurra asko ematen duen fenomeno bat dela. Eta egia esan, nik uste alderdi fisikoan eduki dezakegun halako momentu edo emozio antxiosoena edo deserosoena da izuatakea. Azken finean, antxietatea zerbait gradualagoa izango litzake, ez da hain azkar joaten, ez? Eta argitu nahiko nuke, guzti honetan, inor ez dara hiltzen antxietateaz edo izuatakeaz. Naiz eta momentu horretan, guk sentitzen duguna hau izan. Irati, askotan uste dugu edo guri iruditzen zaigu ondo gaudela, baina halako sintoma fisikoren bat agertzen denean edo aipatu ditugun, ez? Larritasun horiek agertzen direnean edo orduan pizten zaigula beste argitxo gorri hori eta orduan kezkatzen garela edo horiek agertzen diren arte behintzat ez garela hainbeste kezkatzen zergatik uste duzu gertatzen dela hau. Esango nuke orokorrean nahiko deskonektatuta bizi garela gure gorputzarekiko. Azken finean, antxitateak mezuak bidaltzen dizkigu, ez? Urduritasunak, tentsioak, intentsitate handiko gauzek mezuak bidaltzen dizkigute. Baina ez baldin badiegu kasurik egiten, gure gorputzak azkenean bidaltzen digu halako seinale izugarri intentsoa, konturatu gaitezen, zerbait ez bala ongi, ez? Nik esango nuke, sintoma fisikoek beldur asko ematen digutela ezezagunak egiten zaizkigulako. Askoz ere konektatuago egongo bagina gure gorputzakin, ez lirateke hain intentso izango edo hain beldurgarri izango, ez? Baina zentzu horretan garrantzitsua da ezberdintzea zer diren egoera errealak eta zeintzuk diren
egoera imaginarioak edo gure buruak sortzen dituen egoera horiek, ez? Gure burua denbora guztian dago pentsatzen, ezin dugu pentsatzeari utzi. Eta zentzu hortan, eszenario pilo bat sortzen ditugu. Baina gu ez gara pentsatzen duguna. Ezin gara identifikatu pentsatzen dugun horrekin. Gu gauza gehiago gara, gorputz bat gara, pertsona gara, sentimenduak ditugu, pentsamenduak ditugu, baina ez gara pentsatzen duguna. Irati, zein faktorek eragiten dute pertsona batek antxetate izatea? Badago, ez dakit, predisposizio genetikorik adibidez? Bueno, nik esango nuke orokorrean antxetatea bizi ditugun egoerekin edo testuinguruarekin lotuta dagoela. Ez bereziki gure predisposizioarekin, ez? Gure realitatearen interpretazio horrekin, mehatxuaren interpretazioarekin edo kontrolezaren interpretazio horrekin. Baina egia da, behar badaudela pertsona batzuk, reaktibotasuna handiagoa daukatenak antxetatearekiko edo urduritasunarekiko, ez? Adibidez, pertsona oso perfekzionistak edo, gauzak behin eta berriro pentsatzen dituztenak edo gauzak guztiak kontrolpean eduki nahi dituzten horiek, eduki dezakete alako predisposizio bat, baina ez nuke esango genetikoa denik. Gainera horri gehitzen baldin badiegu, harreman sakonak edukitzeko zailtasunak daudela, deskonektatuta bizi garela gure gorputzarekiko, estresa edo gure emozioak kudeatzeko zailtasunak ditugula, eta baitare alderdi sozialean, arrakasta baloratzen den testuinguru batean bizi garen heinean, exigentzia ere handiagoa dela, antxetatea hor agertzen da, ez? Aipatu duzu Irati testuingurua eta ez, testuinguru sozialak nahi baldin moduzu zer eragin izan dezaken horretan. Entzungo ditugu Aitziber eta Sugoiren audioak ze aritu dira horri buruz. Ematen du orain antxitate gehiago dagoela, baina nik uste dela gehiago hitz egiten dela eta gehiago izaten dela kontuan. Hortaz, gehiago ere egon liteke, baina beste motibo batzuengatik nik uste dut estimulu askotara gaudela esponituta eta hortaz antxietatea handigoa izan liteke, pantailak, argiak, bizitza estilo frenetiko bat, kontsumismoa. Eta horrekin batera, hiperestimulazio horren barruan etengabe gaude behartuta erabaki txiki pila bat hartzera, ez? Garai batean zen dena askoz egituratuagoa eta finkoagoa eta gaur egun gure bizitzetan etengabe gaude aldaketetan, etxe bizitzatik, lanetik hasita, eguneroko gauza txiki etaraino, ez? Like bat eman edo ez erabakitzeraino. Eta orduan, erabaki guzti horiek hartu behar izateak eta pentsatu behar izateak erabaki horiek ongi hartzen ari garen edo ez, uste sortzen dola baita ere gugan sentsazio bat denbora guztian zalantzarena edo, ongi hartzen ari garen edo ez, erabaki horiek pixkat ustut ikaratzen gaituela gitare. Eta hori ustut garrantzitsua dela belaunaldi bezala, eta orokorrean gizarte bezala, gaur egungo gizarte bezala. Hor dago, ez Sugoik esaten zuen, erabaki txikiena hartzeko ere bizi dugula lako tentsio momentu hori, eta like bat eman edo ez eman uste askori pasa zaigula, eta gero, Aitziberrek esaten zuen hori, gehiago hitz egiten da, eta posible da gehiago izatea ere. Bizi gara lehen baino gizarte antxiosoago batean? Orokorrean esango nuke badugula horren pertzeptzioa, ez? Aitziberrek zioen, ez? Argiak, digitalizazioak, informazioa, han eta hemen, estimulo asko daude, eta guzti horrek, kontrolezaren sentsazioa sorrarazi dezake norberarengan, eta horrek antxetatera eraman gaitzake, ez? Gizarteak gaur egun espektatiba asko dauzka guregan, konparazioak oso arriskutsu dira, eta etengabe zerbait egitearen obsesio hori edukitzeak ere, antxetatea sor dezake. Zentzu horretan, gure gizarte modernoaren sintoma izan daiteke, ez? Produktibitatea ongizatearen gainean jartzen dugulako, arrakastaren testuinguru batean edo gizarte batean
bizi garelako eta horrek alderdi emozionala alde batera uzten duelako, ez? Horrengatik, bazuk esan bezala edo zugoik esan bezala, erabaki txikienak hartzea ere ansioso bihurtu daiteke. Eta eraman gaitzake horrek antsietatea normalizatzera, esan nahi dut, hain noikoa egiten baldin bazaigu eta inguruan hainbeste jende ikusten baldin dugu egoera berean, eta guk ere hainbestetan bizi baldin badugu, ez dakit, eraman gaitzake horrek ondorio estatzera, ez? Bueno, hau da, bizitza osoan eraman beharko duan motxila bat. Bai, hori izango litzake halako ondorio koherente edo logiko bat, ez? Egia gaur egun, osasun emozionalarekiko zaintza handiagoa dugula eta arreta handiagoa jartzen diogula horri, baina hasierako audioetan zioen baten batek, ez? Norbait ergi esan antsietatea dudala eta, hori normala da, erantzuten dizute, ez? Ez da normala antsietatearekin bizitzea. Antsietatea momentu zehatz bati lotuta dagoen enean, normaltzat edo naturaltzat jo dezakegu, baina hau ez dugu normalizatu behar. Egia da, gaur egun, etengabeko estimuluak edukitzea normalizatu dugun bezala, antsietatea ere normalizatzen gabiltzala. Baina, diegon behar gara, guzti hau, hainbeste, ez normalizatzearekin edo duen garrantzia kentzearekin. Irati, belaunaldi moduan edo askotan aipatzen dugun gai bada antsietatearena, ze izan daiteke azken hamarkadetan asko indartu den zerbait, baina bereziki gorakada handia izan zuena COVID-19 pandemia garaian eta ostean. Guztiz. Ziurgabetasuna handia zegoelako, isolamendu soziala baita ere, gure osasunarekiko ere kezka handi bat zegon, gure gorputzak mehatxu bezala bizi zuen pandemia hau, ez? Eta zentzu hartan antsietateak nola ez duen nabarmen igoko, ez? Gaztengan bereziki interakzio sozialik etzegoelako, alderdi akademiko edo profesionalarekiko baitare kontroleza, ziurgabetasuna handia, eta isolamenduak eragin handia eduki zuen antsietate horren inguruan. Eta egia da, beste belaunaldi batzuk behar bada ez dutela pandemia hau, gazteok bizi genuen bezala bizi, baina horrek ez du esan nahi estres egoerak zeudenik beste belaunaldi batzuetan ere, ez? Gogoan dut nire amonak gerra bizi izan zuela, eta horrek antsietatea ere eragingo zuela, edo beste garai batzuetan oinarrizko baliabideak ez zeudela hain eskuragarri, eta hori ere bazen motibo antsietatea edukitzeko. Baina egia da, garai horietan ez zegoela, behar bada, nahiko kontzientzia alderdi emozionalarekiko edo osasun mentalarekiko, eta normalean emozioak erreprimitu egiten zirela. Hori da, gaur egun izan dezakegun abantaila, badugula arazoaren kontzientzia edo badakigula gutxi gora beraz zertaz ari garen. Hori da lehenengo pausa? Bai, lehenengo pausa kontzientzia hartzea da, baina hau ez da nahiko. Gero, gertatzen zaigun honekiko ardura bat ere hartu behar dugu. Uste dut orokorrean nahiko kontzientzia bat dugula, gizarte ansioso batean bizi garela, baina gero gure egunerokotasuna berdin mantentzen baldin badugu, erritmo azkar batean bizi baldin gara, presioa edo non bizitzen baldin badugu, antsietateak hor jarraituko du, ez? Orduan, kontzientzia hartu bai, baina gero ardura ere hartu behar dugu honekiko. Bale, Irati, ondo ikusten baldin moduzte, gaur asko hitz egin dugu antsietatearen jatorriaz eta antsietateari aurre egiteko modu ez edo konponbidez, hitz egin dezakegu hurrengo saioan. Hori da. Eta nahi baduzu hurrengo saio hori baino lehen, ez dakit hausnarketaren bat, etxokolaren bat jarri nahi diguzun, edo hurrengo saioa prestatzeko zer hartu behar dugun kontuan. Nik esango nuke labur bilduz, antsietatea ez dela soilik sendatu behar den zerbait, bizi behar dugun zerbait ere badela, ez? Pasa behar dugun zerbait, trantsitatu behar dugun zerbait dela. Izan ere antsietateak nolabait esaten digu zerbait ez da bilela ondo gure bizitzan, zerbait ez doala ondo gure egunerokotasunean. Eta honi entzuten baldin badiogu, leku bat egiten baldin badiogu, aukera ematen digu gure bizimodua birplanteatzeko, gure ohiturak aldatzeko, mugak jartzeko, ez esateko, eta, hobeto bizitzeko azken finean.
uste dut pasa behar dudala hemendik eta hurrengo saiora bitarteko denbora guztia, lehoi bat imaginatuz niratzatik. Irati, eskerrik asko eta hurrengoan gauzak argitxoago ikusten ditugun. Eskerrik asko zurian. Ez hain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Hiru Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?